Zergatik animatu nintzen brigadista izatera. Egia da, urteak daramatzala bidaia politikoak edo nola esatearren egiten, baino argi nuen askapenak eskaintzen dituen bitartekoak edo bitartekoek bidai horri beste zentzu bat emango ziotela, ate asko irekiko zituela eta aukera bat emango ziala herrialde hori, kasu honetan Libano ezagutzekoa, bertako errealitate politikoa, soziala eta horregatik izan zen. Nahiko aspalditik neukan Askapenen brigaden berri eta irakurtzen dituen aurreko urtetan egon ziren kronikak eta alakoak. Eta bai gogoan neukala bidaiatzeko, baina bidaiatzeko modu politiko batean edo. Eta ikusita libre neukala uda urtean hilabete bat, erabaki nuen Brasilera joatea brigaden. Askapena ezautzen un aurretiken, banekin jendie juntzala brigada eta beste herrialde batzuk ezautzea, eta iruditzen ziten oso era berezile zara lurralde batea iristeko, ze askotan herrialde batea jute geanien ez gara konturatzen bertan, ze pasatzean, ze burruka dauden bertan, eta herrien arteko xamurtasun hori nola plasmatzean brigadistatzeanien oso interesanti iruditzen eta behintzet biziren auki behar nuen esperientzi bat zala. Aspalditik nuen gogoatzen egia ezan, bereziki Latinoamerikara joaitearena eta beti duda hori nola joango duten nintzen Latinoamerika bideia egitera. Eta egia da Askapenak eskaintzen duela eduki politiko batekin joaitea, azpiegitura batekin joatea eta hango errealitate politiko eta soziala urbilitik ezagutzea. Eta aurten opojekin eta aukera banoenez, Venezuelara joaiteko aukera sortu zen eta... Egia esan brigadista izatera animatu nintzen, aspalditik buruan banerabilen ideia bat zan, baina azkenean beti udan 1000 plan sortzen dira, oporreta edo hau eta beste parrandak eta Euskal Herrian 1000 kontu, eta beti datorren urtean, eta azkenean duela 2 urte esan genuen, listo, izena emango dut, bestela ez gara behin jungo eta holaxe izan zen. Pertsona bezala hazteko intentzioekin apuntatu nintzen Askapenako brigadetan parte hartzeko zerrenda bitea, esan beste munduko konfliktoak lekuk ezagutu eta nik uste horrek gure nostasuna gauza asko ematea kala eta horretik. Aspaldiko partez banuen buruan egia esan, eta inoiz ez nintzen ausartu edo formakuntza da benengolako o dena delakoa edo ezin duelako eta azkenean animatu nintzen lagun batzuk hemen auzokoak badira Askapeneko kideak eta komentatu zidaten ze brigadak zeuden eta animatu nintzen Libanoko brigadara. Duela denbora pila bat pentsatuan nuen brigadan joatea. Ezagutu nuen Askapena eta brigadak eta esan nuen ezinbestekoa zela, holako erakunde bat egotea eta dela modu bakarra herri baten borroka ezagutzeko. Ara joatea, hango jendearekin elkarbizitzea, borroka ezagutzea, gero hona bueltan hori transmititzeko. Urtero Askapenako eskaintzen zituela, brigadetan juteko aukera, eta beti izan da, mundua eta beste realitateak ezagutzeko oso modu politia, interesgarria, eta koinzidituzun, udara batean denboraz posible nuela, eta hor markatu nuen, hortengoan bai, brigadekin. Los llamamos a despertar.